Aste honetako astekariaren gai nagusia, abenduaren 20an ospatuko diren edo egingo diren Espainiako Gortetako hauteskundeak izango dira, eta hori dela eta batu ditugu aurrez aurre alde batetik Amaiurko senatari den Amalur Mendizabal, anoetarra, eta bestalde EAJko senatari den Jokin Bildarratz Tolosarra, biak eskualdekoak, eta horra harituko zaizkigu senatuaren inguruan hitz egiten, zertarako balio duen, ea beharrezkoa ote den, eta bertako saltza ez, nolakoa diren harreman pertsonalak eta hori guztia. Bestalde, Maider Ugartemendiak Liarni Izagirre zinema dekoratzaileari elkarrizketa egin dio, eta bertan kontatuko digu nolakoa den bere lan hori. Horrez gain, ohiko ataletan, iritzi saian adibidez, 3 emakumeek emango dute beren iritzia, Maider Jauregik, Letizia Aristik eta Irati Artxuagak. Arrazeta atalean berriz, Imanol Zubeltzuren eskutik, ilarrak nola egin ikasiko dugu.